Egunon guztioi, ongi etorriak. Iritsi zaigu eguna, hau da emozioa. Hau da ardura tokatu zaidana, baina batez ere ohorea. Hemen, aurkezten, zue guztiokin egotea. Zenbat gogo, zenbat ilusio, lan, konpromiso, lo ezin, haserre, baina baita une pozgarri ere. Lan handia egin dugu azken urte eta erdian egun honetara iristeko. Topiko bat dela badakigu, baina ezin dugu hitzekin adierazi momentu hauetan sentitzen duguna. Haze emozio saltsa daukaguna. Baina argi dagoena, pozik gaudela. Pozik eta baita ere harro, bai.
Arro oso arro Andramari ikastolak nola erantzun duen Nafarroa oinez antolatzeko erronka honi. Eta pozik eta arro baita ere, gaur sakana, Etxarri, Euskal Herriko erdigune geografikoaz gain, ikastolen eta euskararen erdigune ere bihurtuko delako. Erdigunea, hau da, bihotza. Beraz, bihurtu dadila hemen gaudenon taupada bakoitza ikastolen motor, euskararen bihotz. Andramari ikastola duela 54 urte sortu zen. 12 ikaslerekin orduan, eta gaur egun 200 ikasle inguru ditugu. Hori guztia, hasieran, ikastolen proiektuaren aldeko apustua egin zutenei zor diegu. Gaur, hemen, badaude hasierako 12 familia hoietako batzuk. Eskerrik asko, ausartak izateagatik. Bai. Eskerrik asko erokeri honetan sinisteagatik eta eskerrik asko ametsak egi bihurtzeagatik. Enaiz gehiago luzatuko. Eskerrak eman nahi dizkizuegu Euskal Herriko hainbat txokotatik, Nafarroako ikastolen eta euskararen festa handi honetara, hots egitera hurbildu zareten guztioi. Eskerrik asko. Eta orain, ohiturak eskatzen duen bezala, igo daitezela oholtzara Nafarroako ikastolen ordezkariak. Egunon eta ongi etorriak. Eta orain igo daitezela, Inigo Oreia Altzueta, Andramari ikastolako zuzendaria. Nekane Artola Labordeta, ikastolen elkarteko lehendakaria. Gotzon Perez Artutx, Andramari ikastolako lehendakaria. Josu Reparaz Leiza, Nafarroako ikastolen elkarteko zuzendaria. Unai Ualde Iglesias, Nafarroako legebiltzarreko lehendakaria. Gure ikastolara, Sakanako 14 herrietako ikasleak etortzen dira. Baina eraikina ikusten duzuen bezala, Etxarrin dago kokatua. Maria Saez de Albeniz Bregaña, Etxarriko alkatea da. Ongi etorria, Maria, igo zaitez, nahi duzunean. Orain zurea da hitza, Maria. Eskerrik asko. Egunon. Eta ongi etorriek dena goiz zeder honetan Etxarri Aranatzeraino hurbildu zareten guztioi. Euskal Herriko erdigune geografikotik gertu gaude. Euskararen herriaren bihotzean. Hemen bertan, orain dela 42 urte, 1981 ospatu genuen lehendabiziko Nafarroa oinez. Andramari ikastola eta Inigo Aritzaren artean, Altsasu eta Etxarri artean. Eguna izetsua izan omen zen. Sakana naiziek bastar guztietatik jotzen dugu bie. Astindu eta berriek ere ekartzen dizkigute. Iparraizeak eta mendebalak berri on xamarrak dakarzkite. Hegohaizeak eta ekialdekoak ordea euskararen inguruko berri txarrak zabaltzen dituzte. Gure altxorra, gure hizkuntza, oraindik ere ez da Nafarroa osoan ofiziala.
1979an, duela 54 urte, herriko familia batzu elkartu eta kezkaturik Andramari Ikastola sortu zuten. Euskararen transmisioa, euskaraz ikasteko eskubidea, euskararen bizi iraupena bermatzeko asmoarekin egin zuten. Ikaragarrizko oztopoa gaindituz aurrera jo zuten. Sasi guztien gainetik, laino guztien azpitik. Zoragarri hoiei esker, euskararen normalizazioaren bidean hainbat aurrera pauso eman dira. Baina ez gaitezen lokartu, oraindik ere lan handia dakagu aurretik. Jarrai dezagun lanean, aitzindari haien ametsa egia bihurtu arte. Gora herria, gora euskara! Eskerrik asko, Maria. Eta oraingoan, Andramari Ikastolako lehendakari ordea den, Izaskun Errazkin Beltzaren txanda izango da. Izaskun, ze, ilusioz beteta, ez? Ez zaizu nekea somatu ere egiten, animo. Agintariak, ikastolak, eragileak, komunikabideak eta oro har 2023ko Nafarroinez festara hurbildu zareten guztioi ongi etorriak. Ohore bat da niretzat Andramari Ikastola ordezkatzea. Urte eta erdi pasada hotz egiten hasi ginenetik. Urte bat tafailan lekuko hartu genuenetik. Gogotsu hartu genuen erronka eta gustora aritu gara lanean Andramariren komunitate osoa gaurko egunerako dena prest izateko. Auzolanez eta emozioz beteriko urtea izan da. Bizia, unkigarria, divertigarria, batzuetan konplikatua ere bai. Eta hementxe gaude, iritsi da eguna. Hemen dugu Nafarroa oinez 2023. Andramari Ikastolak helburu batzuk finkatu zituen Nafarroa oinez honen hasieran. Gure ikastolak euskararen arnasgune den sakana honetan, euskararen zirikatzaile izaten jarraitu nahi du. Estrategikoa baita euskararen arnasguneetan gaudon ikastolan lana, erabileran apaltzeari aurre egiteko. Horretaz gain, autogestioan oinarritutako ikastolon proiektu eraldatzailea kooperatiboa eta herrikoia aldarrikatu nahi dugu. Azkenik, esan nahi dugu Andramari Ikastola egungo ikasleen Aiton Amonek sortu zutela kalitatezko hezkuntza proiektu bat eskaintzeko. Eta gaur egun, enbor beretik jarraitzen dugula, belaunaldi, izpiritu berberarekin. Beraz, txalo bat eskatu nahi nizueke, gaur hemen dauden orduko ekintzaile ausart orientzat guztientzat. Mil esker, bihotz-bihotzez. Baina ez nuke aukera galdu nahi beste bi aldarrikapen egiteko. Bat, honek ere gure hasierako helburuarekin bat egiten duena. Ezinbestekoa da gure ikasle guztietara iristea. Ezinbestekoa aniztasuna eta inklusioa gure egunerokoak izatea. Denengana iritsi behar dugulako gizarte justuago bat lortzeko. Gure ikastolan ikasle guztiek daukate tokia. Gaur, hain zuzen, trantsizio geletako ikasleak izanen dira zinta moztuko dutenak. Gela horiekin Andramari Ikastola izan zen Nafarroan aniztasunari erantzuna arreta euskaraz eman zion lehen ikastetxetariko bat. Eta horretaz, harro gaudela ozen adirazi nahi dugu. Baina egia da ikasle horietara iristeko baliabideak bitartekoak behar ditugula. Hona hemen beraz, gure aldarrikapena agintariei. Ahalik eta ozenen otsein nahi dugu guztion beharrak asetu behar direla gizarte justuago bat eraikitzeko. Bi gauza aldarrikatu nahi nituela esan dizuet. Bigarrena,
herri eragile garen aldetik, gure inguruan dauden kezkei ere heldu nahi diegu. Horregatik, euskararen ofizialtasuna aldarrikatu nahi dugu Nafarroa osoan. Gure herrialdeko hiritar guztiei, hizkuntza eskubide guztiak, eta zer esanik ez, euskaraz ikasi alizateko eskubidea bermatu behar zaizkie. Muga eta zonifikazioen gainetik, bai Lerinen, Lezkairun, zein Etxarrin. Eta beste helburuei uko egin gabe, eta urtengo kantarekin bat eginez, Nafarroa Oinez Festa euskararen ofizialtasunaren aldeko aldarrikapen egun ere bihurtu nahi dugu. Euskaldunok merezi badugu euskara Europan ofiziala izatea, nola ez Nafarroa osoan. Beraz, berriz ere, ahalik eta ozenen otzen nahi dugu, euskara ofiziala Nafarroa osoan bai, euskaraz bizi nahi dugu Euskal Herri osoan. Eta bukatzeko, iparraldeko ikastoletako ikasleek azterketak euskaraz burutzeko eskubideari ere leku egin nahi diogu gaurko aldarrikapenetan. Baxoa euskaraz. Mila esker.
Agurtu neskak, mila esker. Agurtu, agurtu. Oso ondo. Oso ongi. Eskerrik asko egin diguzuen koreografia eder eta divertigarri honengatik. Momentu unkigarria izan da. Baina beno, orain solasaldi gehiagorekin jarraituko dugu. Eta momentu honetan, igo dadila gurekin holtzara, Ana Oio Ualde, Nafarroako gobernuko bigarren lehendakari ordea, eta memoria eta bizikidetza kanpo ekintza eta euskara kontseilaria. Egun hon, Ana, nahi duzunean. Egun hon guztiei, atsegin handia da Nafarroko gobernuaren izenean, Nafarro Oinez festaren 42. edizio irekiera ekitaldian parte hartzea oraingo honetan etxarria danatzen. Eta plazer bat da, hainbat arrazoigatik. Lehenik eta behin, aukera oro egokia delako gure lurraldean euskara sustatzeko ikastolek hainbat hamarkadatan egin duten lan itzela gogoratzeko, aldarrikatzeko eta eskertzeko. Are gehiago gaurko jaiegunean. Badakigu oraindik ere asko dagoela egiteko Nafarroan gure hizkuntzaren erabateko normalizazioa lortzeko. Baina bidezkoa da, onartzea egindako bidearen zati handi bat gizarte eta elkarte mugimenduaren eskutik etorri dela eta mugimendu horren parte da ikastola sarea. Konpromiso soziala eta lurraldean duzuen implikazioa hezkuntzaren esparrutik haratago doan mugimendu batean bihurtzen zaituzte. Mugimendu hori, behin baino gehiagotan, erakunde publikoen aurretik joan da, ez baitute beti jakin aurrez aurre ditugun erronken mailan egoten. Gaur egun, apurka-apurka normalizatu dira Nafarroko gobernua gure erkidegoko hezkuntza, gizarte eta elkarte sare osoarekin eta ikastolekin dituen harremanak, eta gainditu eginda urte gehiagitan gobernuaren eta ikastolen arteko loturarik eza. Normalizazioa 2015an hasi zen, Usue Barkos buru zuen gobernuarekin. Hain zuzen ere, lehen lehendakari euskalduna izandakoa eta federazionetako ikastoletako batean ezitakoa. Bide horrek, elkarlanearen bideak, gure aniztasunaren konplizitatea eta sinergian bideak ezin du atzera egin Nafarroak ahalik eta kohesionatuena izan nahi dugunontzat. Bai gizartea lurralde zein hizkuntza mailan. Jakina, erronka horietako bat da Nafarroko euskal kulturari eta bereziki euskarari oxigenoa, prestigioa eta bultzara ematen jarraitzea. Eta funtsezkoa da aurtengo Nafarro Oinez edizioan aldarrikatzen ari diren baloren bidez egitean saiatzea. Berdintasuna, kohesioa, iraunkortasuna maila guztietan. Gizarte, ekonomia eta lurralde iraunkortasuna. Hori guztia jakina ikastolen elkartean erakusten duzuen barne elkartasun horrekin. Baita ingurumen hor duzue Oinez basoaren esperientzia eder hori. Hizkuntza politika ere jasangarritasunaren balioaz blaituta egon behar dira, atzera pausorik eman gabe eta etengabeko aurrerapen positiboak ahalbidetuz. Balio horiek jasotzeko gai izango diren politika publikoek ahalbidetuko dute euskara berriz ere Nafar guztien arteko elkarbizitzarako eta batasunerako elementu gisa kokatzea inoiz ez baitzituen izateari utzi behar. Eta ez du ahaztu nahi du gure txikiei irakatsi nahi diegun balioen artean dagoela entzute zintzo eta sakona. Erakundeok ari egon behar dugu herritarrengandik iristen zaizkigun behar eta eskariei eta edizionetan euskararen foru legean agertzen den zonifikazio linguistiko ezabatzeko aldarrikapena berria ez bada ere indar bereziz berretsi du. Ez du inor harrituko, baldin eta gogoratzen badut, Nafarroko parlamentuan ez dela inoiz gehiengo parlamentario nahikorik egon eta oraindik ere ez dagoela hori lortzeko. Ez ustekoa ere ez da izango, baldin eta baieztatzen badut horrek ez duela oztopu izan behar da
Nafar askok gure ustez demokratikoa eta bidezkoa den aldarrikapena egiten jarraitzeko. Eta puntu honetan gogorazi nahi dut, dituen imperfekzio eta zailtasun guztiekin zonifikazio ahulagoa den eremu bat badago. Eremu hori hezkuntzarena da. Zalantzari gabe, Nafarrako euskaltzale guztien, ikastolen sarearen, voluntarioren, haien familia, lan, jarrai eta nekea ezinak zerikusi handia du horrekin. Honengatik, guztiagatik, eskerrik asko hemen bildu zareten guztioi. Amaitzeko, jaiegun handiaren honetan, mezu argi bat. Ongi pasa, gozatu eta batez ere hotzein. Eta azkenik, aurkezpen hitzaldiei amaiera emateko, Nafarroako ikastolen elkarteko lehendakari den Elena Zabaleta Andresenari emango diogu hitza. Elena, Zabaleta, nahi duzunean. Zurea da hitza. Ederki, mil esker. Ana Ollo, Nafarroako gobernuko bigarren lehendakari orde eta Euskara Kontseilari anderea. Unai Ualde, parlamentuko buru jauna. Uxue Barkos, Nafarroako lehendakari oia andere eta senataria. Maria Saez de Albeniz, Etxarriaranatzeko alkate anderea. Agintariak, politika, kultura, gizarte eta erakundetako ordezkariak. Ikastolak kideok, eta ona hurbildu zareten guztioi, egun on eta ongi etorriak Etxarri Aranatzera. Nere solasaldiei asmenta emateko, nahiko nuke une hau baliatu, Nekane Artolari, ikastolen elkarteko lehendakari izendatu berriari, ongi etorria emateko. Eta zorterik hoberena opatzeko bere ardura berrian. Eta aldi berean, azken urteetan gure lehendakaria izan den Koldo Tellituri, egindako lanagatik eskerrak emateko. Mil esker, Koldo. Andramari ikastolako komunitateko kideok. Duela 12 hilabete Tafallan 2023ko Nafarroa oinez antolatzeko enkargoa jaso zenuten. Eta urtean zehar lanean aritzeaz gain, ez diozue erabiltzeari utzi zuen eskutartean maiz ikusi dudan bozgorailu hori. Hortzen dauden bi bozgorailu horiek. Eta erabili dituzue bi hitz eder nonai entzun ahal zitezen. Ikastola eta eskuara. 12 hilabetez lan eta lan. Nafarroako ikastola guztien besta prestatzen, eta orain, besta haundi hau asteko puntuen dagolaik, mila esker egindako lanarengatik. Aipatu den bezala, Andramari ikastola Nafarroako gainerako ikastolak bezala, herritik sortu zen, eta gizarteak zuen behar bati erantzuteko. Eskuararen berreskurapena hezkuntza sistema berri batean bidez. Publikoaren oinarria herria da. Herriarena, guztiona, komuna dena, erkidea, interes orokorrekoa, agerikoa, gardena, denontzat erabilgarria eta irekia dena. Hots herriaren zerbitzura dagoena. Menderditik gora igaro da, baino gaur egun ere, ez eta bai, eta ez. Andosilan ez, bastanen bai. Zintruen igonez, Don Esteben bai. Betelun bai, Dianan ezin. Etxalarren bai, Fustinanan berriz, nahi.
Ohartzen bazate, aurtengo kantuaren lehendabiziko letrak dira. Ez naiz ausartuko kantatzen bada espada, bai? Biana aipatu dut. Horai dela 2 aste Bianan erentzun ikastolaren eskutik 2023-24 ikasturteari hasiera ofiziala eman genion ikastola guztiok. Eta bertan Bianako zabalean euskaraz hasi eta ezi nahi duten herritar guztiei eskubide hori bermatzen dien sare bakarra baigara. Lo he dicho bien. Las ikastolas somos el único modelo que garantizamos que, a lo largo de todo el territorio foral, todo aquel navarro y navarra que quiera crecer y educarse en euskera, se lo vamos a garantizar, porque estamos extendidos por todo el territorio foral. ¿Por qué sucede esto? Por el modelo de gobernanza que somos, que elegimos en su día, el cooperativismo. Eta hori horrela da, ikastola mugimendua osatzen dugun komunitateko kideok horrela erabaki genuelako. Erabakitzeko eskumena dugulako, gure gobernantza ereduari esker. Hasierako garai haietan guraso talde ausart haiek kooperatiba moduan antolatu ziren, eta berek erabaki zuten ausardiaz non sortzen zituzten ikastola berriak, ofizialtasuna inon ezenean ere bai. Guk hartzen ditugu erabakiak, autonomia osoz eta horrek ere berezi egiten gaitu. Desberdinak ere bai. Baina aniztasuna maite dugu. Herria ulertzeko, hezkuntza ulertzeko, publikotasuna ulertzeko modu desberdinak dauden bezala, guztiak zilegi, guztiak beharrezko. Horregatik gure existentzia auzitan jartzen dutenei edo zalantzan jartzen dutenei, adi, entzun. Ez dezalak inor ikastolari egoak ebakitzeko asmorikukan. Hemen gaude, hemen gauzkazue, geureari eusteko prest. Ikastolak bizirik gaude, inoiz baino indar gehiagorekin. Barne hausnarketa prozesu batean murgilduta gaude. Aurrera begira, 7. batzarrean amaituko den prozesu batean. Hortik aterako ditugu hurrengo urteetako ildo estrategikoak. Horregatik, haizea alde edo kontra. Ikastolok gure konpromesoari eutsiko diogu, marra gorriak gaindituz. Eskuaraz hasi eta ezi nahi duten herritar guztiei eskubide hori bermatuko diogu. Eta lortu arte aldarrikatzen jarraituko dugu. Ozen, eskuara ofiziala Nafarroa osoan.
2023 urteko Nafarroa oinezeko hasiera ekitaldia amaitu dugu. Zinta moztu dugu, oso ondo gainera. Orain, auzolanean antolatutako festa erraldoiaz gozatzea besterik, ez zaigu gelditzen, eta gurekin ibilbidea egitera animatzen zaituztegu. Ea ikusten duzue, nik ez baitut ikusten oraindik, nonbaiten bizikleta bat, izan behar luke, Nork aurkitzen duen bizikleta jolasarekin hasiko gara orain. Ibilbideari hasiera emateko, bizikleta bati jarraituko diogu azaltzen denean, hori bai. Baina lehenik eta behin gauzak txukun egiteko, jaitsiko zarete ibilbideari hasiera emanez, oholtza gainean zaudetenak. Ados? Horretarako laguntzaileak ere baditugu, ipini ezazue zubia. Hori da, bidea, eta jaitsi zaitezte pixkanaka, hemen oholtza gainean zaudetenak, lehenik eta behin, hori da, ibilbideari irekiera emateko, zuek, ofizialak, eta bere laxe izanen dugu txirrindulari berezi bat, hemen. Ark erakutsiko baitizue, nondik joan behar duzuen ibilbide hau egiteko. Eta beste guztioi ere, etorri zaitezte gurekin, eta eskerrik asko, hemen, etorri izanagatik. Txalo bero bat! Soñean tarrapatan, motxilaren joana, zangoak harin, zapatan naiz ezpatin, anatza fresko hartu, eta atorrak kendu.